Aurten sagarran aldetikan, beste urtetan konparatu, izango nuke sagarran kantidade hobea izan dela. Ez da izan sagar urte haundioetan kantidade aldetik, baina, kalidadea ona. Eta, espero dugu sagardoare, oraindik egin gabe dago, baina ona izango dela. Egoain gara jontan, oraindik goiz xamar da, eta gozo puntxu pixka bat daukea, baina esan lehike, beste urtetik konparatuz aurreatu iso datorrela. Goizpena, sagarra aldetik, lehen esan duten bezala, 2 urtez behin izaten da kantidade kopuru handia sagarretan, aurten berez tokatzen zen, baina azkenen pixkat gutxixo batea da aurreko urtetatik konparatuz. Bai, guk berez urtarrilan bostean ja irikitzen dugu ematen dugu hasiera temporaldiari, eta aurretik izaten ja dei batzuk, eta bai, sumatzen da jendea gogokin hasteko bezala egoten dela, bai. Jende jatorra dabil sarrategietan, bai, eta Tolosaldeko jendekin egiten dugu lanak gehien bat, eta bai, guztua biltzea jendekin, ondo.